Mila esker guztioi etortzeagatik. Ezer baino lehen barkamena eskatu nahi dizuet lehengo asteartean eman behar nuen prentsaurrea bertan bera uzteagatik. Etzen nire asmoa hori egitea, baina espero dut ulertzea nire azalpenak entzun eta gero. Bertan bera utzi nuen prentsaurrea horrela eskatu zidatelako patronatuko kideek. Organo horrekiko begirunez, nire erabakia 24 ordu atzeratuko nuela esan nien. Hain zuzen ere, Donostia 2016ko zuzendari nagusi gisa dimisioa aurkezten nuela zen eta da nire erabakia. Enuen espero, 24 ordu horiek nire ospea eta izena zikintzeko izango zirenik. Eta hala izan da. Baina ez naiz horretan sartuko. Deitu zaituztet, azaldu nahi dizuedalako zergatik dimititu dudan. 7 hilabete hauetan zuzendari nagusi gisa egin dudan kudeaketa defendatzeko, Donostia 2016 proiektua defendatzeko, jendarteari eta programa kulturalaren lantaldearekin lanean ari diren eragile guztiei esateko proiektu garrantzitsu baten aurrean gaudela eta indartsu eta atxikiturik jarrai dezaten bertan. Jarrai dezaten lanean elkar bizitzarako proiektu kultural honen alde. Horiek horrela, lehenik horrelako erabaki garrantzitsu bat zergatik hartu dudan azalduko dizuet. Dimisioa aurkeztera bultzatu nauten 3 arrazoiak, pertsonalak zein proiektuarekin lotutakoak, azalduko dizkizuet labur. Lehenik eta behin, uste dut proiektuak blokeo tekniko bat bizi duela. Zuzendaritza kulturalaren soslaia etzaio 2016 proiektuaren ezaugarriei egokitzen. Eta hori arazo handi bat izan da 7 hilabete hauetan. Hala ere, arazo hori hor egonda, programa kulturalean aurrera egin ahal izateko oinarriak jarri ditut. Horretarako, barne antolaketako irtenbide bat proposatu nion patronatuari abenduan. Proiektuak lur hartzezan eta gauzatzen juntzedin. Eragileekin batera eman beharreko urrats eta lan guztiak egin zitezen. Bigarrenik, argi ikusi dut zuzendaritza orokorrarengan ez dagoela konfiantzarik. Ez eta konpromisorik. Nire izendapenaren inguruko polemikaren aurrean egontzen, babes faltarekin, hasi zen arazoa. Eta gailurrera iritsi da, asteburu hontan prentsan agertu den patronatuko kidei soilik bidali zitzaien informazio konfidentziala filtratu denean. Azken gertakari honi dagokionez, ezinezkoa da oraindik kalkulatzea zein izango den kaltea. Zein izango den hiriburutzaren lantaldeak eta eragile soziokulturalek azken hilabeteotan egindako lanari egin zaion kaltea. Eta zein da filtrazio honen ondorioa? Sorpresa efektua galdu da, programarentzat prestatutako komunikazio plana hondatu da, eragileekin egindako kudeaketa eta negoziazioa izugarri zaildu da, hainbat proiekturen lan pedagogikoa hondatu egin da, zenbait proiekturen gauzatzea ere arriskuan jarri da, eta hiriburutzaren lantaldearen eta eragileen gogoa zapuztu egin da.
Azkenik eta hirugarrenik, Donostia 2016 partiduen arteko liskar politikorako elementu gisa erabiltzen dela salatu nahi dut. Duela 2 urte, Donostiaren hautagaitza saritzeko epaimahaiak aho bateko babes politiko eta instituzionalarekiko egin zuen balorazio on hartatik ez da dagoeneko ezer geratzen. Elkarbizitzako eszenatoki eredugarria izan beharko luken proiektu bat, baita partidu politikoen artean ere, gaur egun jaurtigai bat da. Mezu negatiboz irratiak, telebistak eta prentsa betetzen dituena. Herritarrek proiektuarekiko duten ilusio eta lotura emozionala desagertzen ari den bitartean. Laburbilduz, berehalako konponbiderik ikusten ez zaion blokeo teknikoko egoera batek, proiektuarekiko eta zuzendaritzarekiko konfiantza eta konpromisorik ezak, eta herritarrak elkartu beharrean banatu egiten dituen politika partidista bat erabiltzeak dira nagusiki dimisioa aurkeztera eraman nauten arrazoiak. Proiektuaren zuzendaritza orokorra onartu nuen, sinisten dudalako kultura dela berdinen eta ezberdinen arteko elkargunea. Erronka erakargarri bat iruditzen zaidalako eta badakidalako pertsona asko dagoela horren zain. Hasieratik, proiektu honen zuzendari nagusi bezala, nire helburu nagusia izan zen oinarri sendoak ezartzea. Langile berrien sarrerarekin lantaldea indartzea eta horrela proiektua zehazten eta gauzatzen hastea. Aipatutako oztopo guzti horien gainetik, fundazioaren zuzendari nagusi izan naizen 7 hilabeteotan, nirekin lanean jardun den zuzendaritza taldearekin batera, plan estrategiko bat landu dut. Herritarrak zain daudelako jakiteko Donostia 2016 zer den zehatz, zein den proiektuaren xedea, zeintzu dien helburuak eta programa kulturala osatuko duten proiektuek zein ezaugarri izango dituzten. Hori da landu dudan plan estrategikoa. Azken batean, eragileekin harremana berreskuratzeko eta Donostia 2016-ren espiritua berriz aktibatzeko tresnak sortzen aritu naiz. Horren adibide garbiena da, asteartean patronatuaren bileran aurkeztu behar genuen kultura programaren aurrerapena. Kultura programaren aurrerapen hori patronatuarentzako soilik zen. Lehen esan dudan bezala, ezinbestekoa zen aurkeztea 2014ko aurrekontua onartzedin. Amaitzeko, nire kargua utzi nahiko nuke deialdi bat eginez. Proiektu hau aurrera ateratzeko dudan desiorik zintzoena transmititu nahi dut. Donostia 2016 erabateko arrakasta izateko desioa. Baina hau ez da posible izango inondik inora baldintza batzuk betetzen ez badira. Ezinbestean betetzen ez badira. Adostasun politiko eta instituzionala, bai barruan, bai kanpoan, zuzendaritzarengan eta lantalde teknikoarengan erabateko konfiantza eta fundazioaren independentzia. Nire dimisioak balio badu proiektua babesten duten instituzioek
erreakzionatzeko, eta hain beharrezkoa den eta neuk ere hainbeste aldiz eskatu dudan akordio politikoa lortzeko, pozik noa.